Etzazu galdu abantaila hau. Eskuratu Azpeitia zaindu erosketa bonoa. Oraingo honetan, aurreko edizioetako bono kopuru bikoitza jarriko dugu salgai. Ordaindu 35 euro bonoagatik eta gastatu 50 euro egitasmora txikitako establezimenduetan. Pertsonako gehienez 2 bono erosi daitezke. 10 euroko 5 bale ditu bono bakoitzak eta banaka edo bale guztiak batera erabil daitezke. Erosi zure bonoa maiatzaren 15ean, astelena, Azoka plazan, 9:30 ordu 1:30 eta 3:30 5:30 edota azpeitiazaindu.eus webgunean. 18 urte betetzen dituzten herritar guztiei, 15 euroko bono bana oparituko zaie. Horiek gutun bat jasoko dute etxean informazio guztiarekin. Erabili bonoa erosketetarako, irabazen aterako zara. Eta bertako merkataritza eta ostalaritza indartzen lagunduko duzu. Zaindu Azpeitia. 2023ko irailaren 14 arteko epea duzu bonoak trukatzeko. Informazio gehiago, azpeitiazaindu.eus webgunean.